Zerik nahi, hain justu, gaur duela 8 urte Barakaldon gertatutakoa. Amaia Egaña, 53 urteko bizilagunak, bere buruaz beste egin zuen, bere etxeko leihotik bota zuen bere burua, epaitegiko komitiba ate joka zuenean, bera etxegabetzeko. Benetan istorio larria da, baina jakin dezazuen, 8 urte hauetan, arrez geroztik, Barakaldon bakarrik 1723 familia etxegabetu dituztela. Agurtu dezagun Sheila Fernandez, Berriotxoak, gizarte bazterketaren aurka eta gizarte eskubideen aldeko plataformako kideak. Kaixo, Sheila? Aupi. Gogoratzen ez duten entzat, Sheila, zer suposatu zuen Amaia Egañaren heriotzak orain 8 urte? Gizarte astindu zuen Goitibera? Bai, hainbeste astindu zuen, 18.000 pertsona atera zirela kalera, antolatutako manifestazioan. Beraz, jendetza hori ikustea manifestazio batean nahiko harrigarria da. Sheila, Amaiak ez zion inori kontatu, arazo ekonomikoak zituenik, eta orduan ere ohartu ginen zeinen garrantzitsua den nolabaiteko laguntza sare bat edukitzea. Bai, baina naiz eta laguntza sare hori eukiela ez, instituzioek eman behar dutena edo errestu behar dutena da baliabideak gauza hauek gertatu ez dadin. Hau da, ezin dugu bakarrik kontatu edo gure familian edo gure jende hurbilengan laguntza eskatu edo laguntza horrekin kontatu, baizik eta instituzioak badaukatela halako betea beharra gurekin, herritarrekin. Amaiaren heriotza gertatu zenean aipatu zen nolabaiteko behar bat legea aldatzeko, ordutik urratsik eman alda? Amaiaren gertaeraz geroztik, Eusko Jaurlaritzak eta Eudel udalen elkarteak eta botere judizialaren kontseilu nagusiak 2003an adostu zuten etxegabetzeko protokolo bat. Protokolo hau 2019aren otsailean berriztu zen, baina naiz eta hori gertatu edo hori adostu, etxegabetzeak gertatzen jarraitzen dira. Egunero, astero Barakaldon 4 etxegabetze gertatzen dira. Zein da etxerik gabe geratzen diren horien profila, Sheila? Azkenean, jende arrunta. Dira pertsonak, momentu batean lanik gabe geratzen direnak, beren lanaren gatiko soldata nahiko basua dela, adibidez hipoteka bat bankuan eskatzeko, eta azkenean hori ikusten dute nola momentu batean lanik gabe geratzen dira, adibidez pandemiaren egoera honekin bezala, ezin dute alokairua ordaindu, eta azkenean daukaten irtenbide bakarra da, etxe horretik ez joatea baizik eta botatzen dituztela familiak. Sheila Fernandez, Berriotxoak plataformako kidea, benetan mila eskerra oza horekin bat egiteagatik eta errealitate gordina gure ganatzeagatik. Eskerrik asko. Zuei.